Nire izena Nagore Feiza da, eta naiz zinemagilea eta ekoizlea, eta El Santo Films ekoiztetxearen izenpean egiten dut lan. Pelikula bat sortu edo landu nahi dugu, nun esplikatzen dugun zer inpaktu duen oraingoan Peruko meategien, kobrezko meategien inpaktua lurraldean. Orduan gure erronka da, nahiko genukela proposatu lantalde bati kobrea eroalea izan da, natura bizirik dauden elementuen bio-taupa horiek elektrikoak jasotzea eta sintetizadore bati lotzea taupa horiek nota musikaletan bilakatzeko eta horrekin musika banda bat egiteko. Alde batetikan, bai musika, bai teknologia, ingeniaritza eta sinema lotzen dituen prozesu bat da, nun nahiko genuke ez sorkuntza soilik, baizik eta horren inguruan aztertzen den kobrearen pentsamendu kritikoa ere jasotzea eta hori ere narratibaren barruan sartzea. Beraz, nahiko genuke ez bakarrikan sormen hau lortzea, baizik eta prozesua baita ere grabatzea.